Kaixo, Carmen naiz, Carmen Elbira eta Pamela Kalandarakan egiten du lan, eta nirekin dago Ana Urrestarazu, editoren elkarteko kidea. Eta bueno, etorri gara tailer bat egitera eta liburuan inguruan hitz egitera, ia gustatzen zaizuen. Ana, zer ekarri duzu? Ba, ikusten duzu, gure argitaletxeetako produkzio diferenteak, ez da? Batez ere aurre eta gaztentzat, zuentzat, begira. Eta liburu asko ekarri dugu, hor ikusten duzuenez. Azalduko ditugu liburuak apurtxu bat? Beitu, hasiko gara honekin, Ana. Beitu, hau, eltxo batek ziztatzen badizu, txikientzako liburua da, ikusten duzu. Marrazkiak umentzako dira, eta letrak ere, letrak gitxi, baina ilustrazio politak, alaiak. Eta txikientzako da. Tatoa eta oso gozoa, eta azala, ikusten duzu, Ana, azal gogorra. Zergatik? Umeak eta ikuitzeko, eta ez puskatzeko. Txikia badakizu nola ibiltzen diren liburuekin, orduan, azal gogorra. Bueno, hemen daukagu beste bat, Ana, hau ere txikientzat, beitu zenba gauza ditu, norela. Ederrak, baina badute izen berezi bat, ez da? Bueno, bai, hau pop-upek dira, eta trokelatuta daude, orduan batzutan daude zuloa, beste batzutan daude eskegita gauzak, eta bueno, oso berezia dira. Letrarekin edo letrarik gabe, baina hemen ilustrazio ere oso potentia da. Hemen daukagu beste bat txikientzat, album ilustraua dira, orduan album ilustrauan daukatena dira, ilustrazioak oso polita dira, eta testo gutxi. Berez, fijatu behar gara ilustrazioetan. Eta bueno, hemen beste batzu ditugu informazioko liburuak handaukagu atlas bat. Hartuko dugu. Bai, horiek dira zuek eskolan erabiltzen dituzuenak. Hori da. Esaten duenean andereño edo maizua bilatu ez daki zer. Bueno, hemen daukazue informazioa bilatzeko. Edo tipo hortakoak. Hau adibidez fruto eta landaren barazkien inventario. Inventario dira, fruta asko agertzen dira, eta esaten digu fruta bakoitzaren ezaugarriak edo. Hau berez informazioarako dira liburuak. Badakigu orain beste tokitan ere bidatzen den informazio, baina liburuetan informazio ederra daukagu. Beitu beste bat, Ana. Hau piktogramak egindako liburua da. Batzutan zailtasuna ditugu irakurtzeko, segurazki gelan daukazue lagunen bat, edo zailtasuna ditunak, eta orduan horrelako marrazki txikiekin, piktogramak deitzen diren horietakin, irakurri aldute. Eta hortik, Ana, ze ekarri duzu? Bai, begira, hauek komikiak dira. Ikusten duzuenez, komiki berdina da, baina badute gauza berezi bat, eta dira bi hizkuntzatan daudela. Beraz, itzulpenak dira, bat euskeraz dago eta bestea gazteleraz. Hoi Tintinen abenturak dira. Aspaldiko abentura dira, Ana. Bai, gure kintakoak. Eta beira ze liburu polita, ze ilustrazio ederrak. Bai, oso polita dira. Eta ez dira txikientzat bakarrik, albunak haundientzat ere badira. Eta polita dira haundientzat ere, ez txikientzat. Gero daukagu horrelako liburuak, gazteentzat. Eta hauek, formato berezia daukate, solapak edo daukate, ez? Eta hemen ja ilustrazio gutxiago eta testu gehiago. Gero ikusiko dugu hori, letra motak eta. Eta hemen daukat gauza bat ere berezia, eta da... Eta kezutela zer dena? Pista bat. Zer da? Itxuentzat. Bai. Igual ez da ondo ikusten, baina ikutzen bai antzematen da. Bueno, hemen ditugu liburu asko, eta gehiago, paperetan ditugu liburuak, baina gero batzutan orain ere irakurtzen da liburu elektronikoan, hori ere liburua da. Gero ala ere, Carmen, tailertxo bat egingo dugu. Bai. Liburu bat egiteko. Bai. Agian esan behar diezu ze material prestatu behar dezuten. Baina beste sorpresatxo bat daukat, beitu, hemen ze liburu ditun. Ara, ze txikia ez? Txikiak. A ber, aterako dut bat ikusteko. Beitu ze tamainu txikiak. Hau, poltsikoan eramateko. Bueno, Ana, orain bai, tailerra egingo dugu, bukaeran, eta behar dituzuen gauza batzuk, eta orain esango ditugu, ezta? Gero dena den, pantailan agertuko da, ze behar duzuen da, ze behar dugu, Ana. Bueno, papera,
gure izak, Kartulina, aldela koloretakoa edo, bai, soka txiki bat, eta kola. Hola, eta gero, bueno, klarionak edo margoak edo... Bai, irudi batzuk ere, mozteko, bai, ikusiko dekoratzeko, zuek zuen liburuak egiteko. Bueno, Ana, galdera bat dauka zuretzat. Bota. Liburu dendan, liburutegian, egon aurretik liburuan non daude? Non daude? Argitaletxean baino lehenago ere, non daude? Bakoitzaren buruan, deno daukagu hemen historia pilo. Eta alaz egiten dira liburuak. Erakutsiko dizuego, apurtxu bat nola doan liburuaren prozesua. Beitu, adibide bat daukagu, Moko Txiki, bale? Moko Txiki liburua, Leire Bilbao, gauero kontatzen ziren bere umeei ipuintxo bat. Eta ipuina zen, hipopotamo erraldoi baten gainean, txoritxo bat bizi zela. Eta hori zen historia. Eta Leire pentsatu zuen, Ana, pentsatu zuen, nire umei gustatzen baldin bazaie, beste umei, bai? Eta hortarako zer egin zuen, argitaletxe batera joan zen. Eta komentatu zuen, ze ideia zeukan. Orduan editorea da pertsona oso importantea. Zu badakizu, Ana, zer den editorea, ez? Bai, noski, baina nagian beraiek ikasi behar dute, ez da? Bai, eta, bueno, prozeso guztian pertsona badago eta da editorea. Editoreak ondo ulertzeko, Ana, zuek egiten duzu idazlan bat, andereño edo maisuak esate dizu, idazlan bat egin behar duzu, eta egiten duzu idazlana, idazten duzu, eta gero dator andereño edo maisuak, eta esatzu, bueno, hau beto jarri behar duzu, hemen, maiuskula, hemen, editoren lana berdina da. Leirek eraman zuen Moko Txikiren historioa, eta editoriak zuzenketa batzuk egin zituen politagoa egiteko liburua. Eta orduan handik aurrera, liburua ja martxan hasi zen, prozesuan hasi zen. Aukeratu behar dira letra motak. Claro, Moko Txiki hemen dugu, txikientzat baldin bada, letrak, pixket, handitsuak izan behar dira, eta orduan hori prozesu hortan ere erabakitzen da. Ikusten duzu Moko Txiki, Ana, ilustrazioak, Leirek ez ditu egiten ilustrazioa, Leirek idazten du. Eta orduan, behar zen ilustratzaile bat. Eta nori deitu eta Maite Mutuberriari. Leire eta Maite ezagutzen dira, lan asko egin dute elkarrekin, eta orduan Maiteri kontatu zion Moko Txikiren historia. Hipopotamo bat zela, txori txiki bat zegoela bere gainean, beti egiten zuen horro hipopotamo bezala, baina txoria zen. Ez dizuek kontatuko gehiago, irakurri behar dute, Ana. Hori da. Eta orduan, Maitek marrazkiak egin zituen, baina hortarako elkarrizketa izan zuten Maite eta Leire. Eta editorean bertan zegoen ere, editorea beti dagoan tartean. Eta orduan, konpondu zuten beraien arazoa, arazoak batzuk ilustrazio egin behar dute eta beste batzu testua. Eta orduan, prozesu gehiago hurrengoan badakizu zer den? Ana, venga, pentsau pizket. Ilustrazio baditugu, testoa badugu, zuzenketak ere bai. Hortik aurrera, zer egin behar du Maite? Maitek egin behar du maketa bat. Claro, berak ilustrazioak eta testu elkartu egin behar dira, editore berriro tartean dago. Testuak non kokatu behar da, ilustrazio non kokatu behar dira, eta hemen daukagu adibide bat, bale? Beitu. Hemen ikusten duzu marrazki bat dagoela, eta ilustrazio, edo hemen beitu, forma egiten dute ilustrazioa eta testu alde hontan dagoela. Batzutan, egoten da, ilustrazioaren barruan ere. Beitu, hemen daukagu bat, ilustrazioen barruan ere kokatzen da testua. Baina ez du oztopatu behar. Editore hortarako dago, zuzenketa goiek egiteko, bale? Bueno, Ana, eta gero azala oso importantea da. Non baitera baldin bazoaz, gustatzen zaizu azalaengatik,
Hau adibidez polita da, ez? Oso, polita. Eta, adierazten du apurtxu bat, moko txiki, elemento guztia daude, izena Leire eta Maiterena ikusten da ondo, argitaletxea, titulua ere ondo ikusten da, baina honekin euki genuen arazo txiki bat. Maitek egin zuen portada bat, eta ez zen ondo ikusten izenak eta gero egin zuen beste bat, eta, ume txikiarekin zen, eta agertzen zen hipopotamo itzelesko hau handia eta hortzekin da, beldurtzeko modukoa zen. Orduan hau bukaeran egin zuen eta ondo, ez? Oso polita. Eta kontrasalan beti eman behar du toketxo bat, keino bat irakurtzen duen entzat, laburpon txiki bat. Eta, mendik aurrera ja, badoa liburua imprentara. Ana, ja, imprentan gaude, hemen imprenta txiki bat montatu dugu apur bat azaltzeko prozeso nola den. Aukeratu behar da papera. Lehen komentatu dugu, liburu txikientzako liburu baldin bada, kartoia moduko bada, eta gero gaztentzako liburuak adibidez paper fina, bestela oso potolo gelditzen da liburua. Eta gero, hasten gara prozesuarekin, ez da? Tintak, baditugu tinta desberdinak, kolore desberdinetakoak, eta imprenta, ze kolore dira? 4 kolore dira, ez da, Ana? Zakit oso ondo goratzen ditudan. Kolorea da urdina, magenta, horia eta beltza. Eta kolore 4 horiekin egiten ditugu kolore guztiak. Bai? Hori da. Hori da. Hemen daukagu erakusteko. Bera, ere... Plantxa bakoitzan jartzen da kolorea, ez da, Ana? Hori da. Plantxa handiak dira, imprentan. Eta horriak tamaina hontakoak izaten dira. Orduan, lehendabizi pasatzen da kolore bat, gero pasatzen da ikusten duzuenez, hemen bakarra dago, ez da? Lehenengo pasea, hau da, lehenengo pasea, paper bera, beste kolore bat ematen zaio, honek 2 kolore ditu. Urdina eta... Bai. Eta 4 aldiz pasa ondoren, 4 kolore ditugu. Batzutan ez dira beharrezkoa 4 kolorea. Zuri beltzan baldin bada, ez dira beharrezkoa. Begira hor daukagu, plegu bat, plegua deitzen zaie hauei. Plegu bakarri zuri beltzean, baina koloretako albunak egiteko edo, beharko ditugu kolore, 4 kolore. Liburua ja badaukagu, eta orduan zer egiten da froga moduko bat, ez da, Ana? Imaginau, liburua txartu ateratzen dela, eta liburu pilo ateratzen ditugula, orduan lehenengo egiten da froga bat. Eta froga hortan ere, nor dago? Editoria. Editoria egoten da, zuzenketak egiteko, akatzak edo zuzentzeko. Eta gero ja, hemen daukagu apur bat azaltzeko prozesua, ez? Edo zer gehiago esan nahi duzu? Ez, ikusten duzuen papera, berez imprimatuta dago, baina orain paper handi hauek tolestu egin behar dira. Hauei pleguak deitzen zaien, gero pleguak egingo ditugu tailerrean. Gero tailerrean, bai. Ikusten duzue? Orain pixka bat zehatuta, baina... Apurtxu bat komplikatua da, batzutan, Bueno, ikusiko ezue gero. Plegu hauek guztiak, tolestu, plegu bat, beste bat, josi egingo dira, hau guztia makinan egiten da gaur egun, dana makina berdinen. Ez gara gongo josten liburu guztiak, ez. Josi egiten dira, eta gero, azala, kasu honetan liburu honen azala hau da, azala honi itxatxi, moztu, eta bukaeran badaukagu hemen liburua. Prest. Prest. Oso importantea da liburuan, Ana, azala esan dugun lehen, izenak, argitaletxea jartzea, eta matrikula. Hemen daukagu ISBN, pipik horrela egiten denan liburu dendan. Han agertzen da, liburu bakoitza dauka berea, ez okertzeko, izena bezala. Hori da. Eta, ja bukatuta dagoela, liburu badaukagu, eta orduan, liburuendetara, eskoletara, promozio egiten da, eta editoria hortan ere, egon behar da, idazlekin da, eta, han bukatzen da apurtxu bat prozesua. Eta orain, zer dator? Tailerra egingo dugu, ez? Hori da, pleguak egingo ditugu. Hori da. Venga, preparatu materiala. Papera, kartoia, ureizak, soka.
Zer, Carmen, tailerrarekin hasiko gara? Bale, behitu ja materiala baditugu hemen. A ber, aipatuko ditugu materiala, beraiek igual baten bat falta baldin badute, bilatzeko. Papera, koloetakoak hartu ditugu gaur, bai? Bai. Kartulinak, koloretakoak ere, zuriak izan aldira paperak ere, osa bakoitzak nahi duena. Bai. Gureisak edo hartasiak eta zer gehiagoana. Soka diferenteak, laxoak eta... Oze polita den, ez? Bai. Hori zuek aukeratu nahi duzuena edo etxean duzuna edo. Boligrafo bat. Bai. Eta listo. Eta listo, basiko gara. Venga, bai. Ni kolorea ni berde hartuko dut. Zuana? Ni korilla. Bueno, tailerra liburu bat egingo dugu, baina orain egingo duguna izango da pliegu bat, ezta? Bai. Lehen zuk erakutsi dituzun pliegoak, horrelako bat egingo dugu gure liburutxo egiteko. Bai. Vale? Venga, erditi tolestatuko dugu. Puntan ondo, jarrita. Eta egingo dugu. Bueno, gutxi gora, bera, atera zaizu ondo, Ana? Bueno, bai. Hau ez da erreza, baina, bueno, zu esaiatu. Da berriro txikitu. Bai. Erditi, berriro. Hombre. Nire izkinak ez dira oso ondo gelditu, a ber, pixkete. Bueno, esan dugu froga badela, ez? Bai. Hori da. Eta orain, berriro, Ana. Bai. Berriro doblatu behar dugu, bale? Bitu. Markatu ondo. Askazalekin, horrela. Bai, gero eta zailagoa da, Bai. Eta nire eskinak ez zaizkit oso ondo gelditu, baina Askazalarekin lehena pixka bat denez, zegoela. urrengoan hobeto aterako da. Bai, beitu, orain gelditu behar zaizu horrela, beitu, zabalik. Badaukazu horrela zabalik? Bai, ondo. Horrela, Ezin da horrela, horrela. Eta orain, egin behar dugu, hau da bai zaila, oso zaila. Hartuko dugu boligrafoa, edo lapitza, edo duzuena, eta hasi behar gara zenbakia jartzen, 16 izan behar dira. Beitu, Ana, lehenengoan erakutsiko dizuet, Bat. Bale? Atzeko partean, 2. Ondo, Ana? Bai. 3. 4. Itxoin. 4. Beitu, 4. Urrengoan 5. 5. Urrengoan 6. Usten duzue? 6. 6. 7. 7. 8 erreza da, zabaltzen da osoa, Bai. 9 erreza da, Proba etxean, Baina orain dator zaiena. Bueno, bai, pixka Bai, porque orain ematen du ezin dugula egin, ez? Barrutik egin behar dugu, hemen barruan sartu behar dugu 10. Ene. Ne, kostatzen da, Ana. 10, eta beste aldean 11. Bueno, letra, zenbakiek ez badira oso ondo ateratzen, ez da ezer gertatzen, Zan dugu, 11, ez da, Ana? Bai. 12. 12 erresa. Bai, 13 ere erresa. Orain berriro, 14 barruan. 15 ere barruan joan behar da. Eta azkena, 16. Ai, txoin. Ui, galdu zara. 14, zan hemen. Bai. Normala da, Azkenean 16 izan behar dira. Bale? Bai, Bat, lehenengoa, eta bukaren 16. Listo, Carmen. Ja, bai. Bai. Okertu baldin mazarete, berriro hasi, bale? Banan. Bueno, orain, zer egin behar dugu? Orain moztu behar dugu, ondo markatuta, eta moztu behar dugu, hartuko ditugu. Nola gelditu behar diren? Nik irikitzen baldin Bale, zergatik ez diezu esaten, ondo egin dute. Hori da. Ea, bat non dagoen. Batetik hasiko gera, bai. Bat aldrebez gelditzen da, da lehen erakutsi duguna, pliegoak ez? Bai. Bat, 16, 13, 4. 8, 9, 12, 5. Oso ondo. Buelta. Beste aldean ere baditugu. A ber, Ana, hemen horrela hobeto, ez? 2, 18, 18 ez dago, 16.
14, Hiru. Oen behan? 6, Bale, alde honetatik hausiko zera bai. 7, 10, 11, 6. oso ondo. Ondo inen? Bai? Venga, berriro plegau. Markatu ondo, eta orain... Karo, lehen ikusi dugu liburutxu bat gaizki moztuta zegoela. Bai. Hemen moztu egin behar dugu. Bale? Venga, Guazen. a ver. Hau ez da erreza ere ez, Beitu. Lotuta zegoena, moztu dugu. Orain egin beharko dugu horrela denak. Guztiekin, bai. Guztiekin. Igual badaukagu baten baina moztuta ez dana, Bai. baina egingo dugu. Hemendik ere, goitik. Alboetan ere, ez dana, Bai, fijatu bai, zara, bai, alboetan bai, ere bai. adibidez hemen lotuta dago. Hau ere moztu beharko dugu. Carmen, bukatzen ari naiz. Bai? Bai. Niri baten bat falta zait orain. A ber, konprobatu behar dugu, denak moztuta daudela, ezta? Pasatu alditugula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ondo indeu, Bai, 7, oso ondo. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Eta 15, 16, ondo. Gogoratzen zara, ze jarri behar dugu orain? Ze zen oso importantea? Azala. Azala. Zu ze kolore hartuko duzu? Ba... Ni goria. Hau Nik gustatzen hartuko zait. dut... Beira. Bitu eginda dituzu hori, Bai, ja? hori. Igual hobeto. Esango diogu, Laranja, den. oso ondo. beitu. Azala jarriko dio. Hori da, sartu behar dugu hemen barruan. Baina soka sartzeko moztu beharko dugu pixka bat, ezta? Zulotxoak, hori da. Triangelu bat egin. Bai, erdia nahi baduzu, edo gora, edo, eta anak egiten duena, bale, egingo dugu. Hola, kartulina gogorra den batxutan Bai. kostatzen da purtsu bat. Listo, prest dakat. Nik bai, jazta. Oain irikitzen badeu, Erditik, ditu ikusten da. Eta orain soka sartu behar dugu. nik hau erabiliko dut. Hau. Bale, nik hause. Eta orain zulotik sartu behar da, ezta? Bai. Hor ja, bakoitzaren gustora, esan nahi Bai. zut, soka, zuloa nahi zuten bezala egin, hemen korapiloak nahi zuten bezala ere bai. Ni badakizu ze egingo duan lasotxo bat. Beira. Gustatzen zain ni Hola lasotxo. sartu dut, beira. Bai, oso ondo. Latxo bat ingo diozu? Bai, ni bai. Ongi, nik korapiloa orduan. Listo. Beitu. Ze Politxe, polita. ez? Bai. Eta badakizu zer egingo duanik, ikusi ditugu lehen liburu batzu solapakin, ni solapak egingo dizkio. Beira. Solapak egiteko, doblau egin behar da, pixket. Zuk ere solapak egingo dituzu, Bai, Ana? egia esan handi xamarratea zait, baina. Beitu, solapatxoa. Nire bai. Hemen ez jarri alduzu ez hor, bai, nahi baduzu, dekoratzeko. Bai, Eta olako plegu gehiago egin ditezke, nahi dituzun Claro. aina, amarri eta liburuska bat egin. Eta hain moztu ez da, Carmen? Bai, bakarri falta zaigu hori. Claro, hemen soberan daukagu goitik eta betik, soberan orduan, moztuko dugu. Listo. Politxe ez? Bai? Bona, eta nik igual hemen argazkitxo bat jarriko dut, eta gero idazteko nire gauzak eta gordeko Bai, dut. zure burutazioak, edo Hori eskolako lanak aurkazteko, edo nahi zuena. Nahi duzuen egin alduzue.
bueno, baina badakizue zer den liburua, nondik nora doan liburuaren prozeso, ez, erreza izan da, apur bat azaltzea, eta orain ja liburutxu bat egin duzue, orain ja, nahi duzuna egin berarekin. Oso, no, gomendio bat emango dizuegu, liburuxka egiten badakizue, oain zer egin behar duzue, irakurri. Eta pentsatu eta idatzi. Hori da, eta euskeraz irakurri. Noski euskaraz.